Jotaz amaituz gure munduare. Zuna asesina izakordatu gu matxista. Nik ez du horixe bera. Afere zinguraturik daude. Aferek mugitzen dute mundua, eta aferek osatzen dituzte gure eguneroko kezkak. Badaude aferen inguruan asko jakin nahi, baina ezilean nahiago dutenak. Eta badaude ere aferetaz inoiz hausnartu arren berba eta berba egiten dutenak. Hemen ze zirko, ni payasito, tabernales bertsoa baita herriko. Ni gezunaz iuntze on deusku, izen be iuntze onain deusku. Izen be iuntze onain deusku, betetzen doa gure aferaren aforoa, disfrutatzea da metodoa. Abesti hau entzunta, ni pebez jarritan, gure hizkuntza dugu hain eder politan. Ai baina zoritxarrez gitxitan bizitan, bi urterik behin baino ez da korrika. Alde batean jarriko zehazte, Rajoy eta Cristóbal Montoro eta bestean Puigdemont eta Ana Gabriel. Eztabaida, gaur egungo egoera, Katalunia, Espainia, zuentzako. Zebarreta algara ni ikusita hor, pero el que ríe primero siempre ríe mejor. Larai, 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 larai. Pero el que ríe primero siempre ríe mejor. Katalunian gu gaude arrota seguru, zure parreaz parre egiten baitugu. Larai, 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 larai. Zure parreaz parre egiten baitugu. Etzazu parre egin ni naizta Montoro, zuek obre eta gu oro, oro, oro. Larai, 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 larai. Zuek obre eta gu oro, oro, oro. Ororik ez dugu eta tortilla gogoran, jakizuen bita eta zauzi eman bora. Larai, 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 larai. Jakizuen bita eta zauzi eman bora. Badakigu deusto da, behin herri